Kaixo, egunon, gaurkoan hemen bildu gara Euskaldunon aurkako erasorik ez Euskarari lehentasuna lelopean, batetik salatzeko azkeneko egunetan Anoeta eta Lezoko udalei jarritako helegiteak, salatzeko batetik eta bestetik nolabait babesa emateko udal horiei. Uste dugu, hemen bildu gara gobernu delegaritzaren aurrean, hemen badagoelako arduradun zuzena dena Carlos Urquijo, eta bere jarrea salatu nahi dugu, Espainiar gobernuaren jarrea salatu nahi dugu udal hauekiko, eta orduan horren arira babes osoa adierazi nahi diogu udal hauei. Hor argi ikusten dugu zein den Espainiar gobernuaren helburua, eta hori da euskaraz bizitzea galaraztea euskaldunoi, eta orduan horren aurrean edozein neurri hartzen dela edo euskaraz bizi bide horretan trabak, oztopoak eta kasu honetan helegiteak hartzen dizkigute, eta hor ikusten dugu zein den helburua, nolabait euskaldunak sumisoak izatearena, erdera izatearena hizkuntza hegemonikoa non eta gure herrian, Euskal Herrian, eta guk horren aurrean euskaraz bizitzaren aldeko mezua zabaldu nahi dugu. Gainera helegite hauek adierazten dute argi eta garbi, egun indarrean diren hizkuntza politikek ez dutela euskaraz bizitzea ahalbideratzen, euskara eta euskaldunon menpekoak garela, eta guk horren aurrean hizkuntza politika burujabea aldarrikatu nahi dugu. Hizkuntza politika propioa, euskarari lehentasuna emango diona, kanpo esku hartzerik gabekoa, eta euskararen ezagutza bermatuko duena. Orduan, hasieran esan bezala, babes osoa eman nahi diogu bi udal hauei, salatu nahi dugu Carlos Urquijoaren jarrera, gobernu delegaritzaren jarrera, Espainiar gobernuaren jarrera, helegiteak, eta hemendik jendarteari zabaldu nahi diogu, egin nahi diogun deia da, euskaraz bizitzaren aldeko deia. Hau da, norbanako euskaraz bizitzaren alde egin behar dugu, hizkuntza komunitate gisa ere, eta animatu nahi ditugu administrazio ezberdinetan, euskaraz bizibidean neurriak har ditzaten eta hizkuntza politika eragingarriak aplika ditzaten. Orduan horrexegatik gu hemen gaur bildu gara, eta esan bezala leloa delarik euskaldunon aurkako erasorik ez, euskarari lehentasuna.